dut ezan behar den lehen gauza, emakume baten aipatzea oso zaila iduritzen zait, egen nahi baita asko emakume mota baitzen eskualegi honetan. Eta egia da literaturan bereziki usu emazte bat aipu dela eta idealizatzen dela, hori da laborari etxeko emaztea, baina gehien bat ere etxeko anderea egen nahi baita, etxearen segida hartu duen emaztea. Beraz, usu eskualdun emaztea aipu delarik, emazte hori da aipatzen. Eta ahantzten da ere beste emazte mota asko bazirela. Behar bada marginalizazio handiagoan bizi zirenak. Eta emazte horiek ziren adibidez xerora joiten zirenak edo monja joiten zirenak. Emazte horiek ziren ere beste etxalde batetara ezkontzen zirenak, baina horiek ez zuten gehienetan estatutuz bera, zeren eta etxe berri batean sartzen baitziren, eta kanpotik etorriak ziren. Beraz, nahi ala ez, beren bizia etzen berdina. Gero bat ziren, ere herrietan beste emazte mota asko, adibidez dendariak, adibidez ere beste emazte mota bat bazen, pasaiazko egitoetan zeregin handia zaukana, sortze, bataio beraz, ezkontza hiltzeetan, emazte horiek denak gutxi aipu dira, egia. Es mucho lo que se ha dicho y escrito sobre la vida de las mujeres del Pirineo. Estereotipos, interpretaciones interesadas. El aparente aislamiento no las hace diferentes a las demás mujeres del país de los vascos. Ana Achet tiene 104 años. Es la abuela de la comunidad vasca de Estados Unidos. Emigró en los primeros años del siglo XX desde su Urepel natal en el Valle de Baigorri. Trabajó duro cocinando y lavando la ropa a los pastores. En aquellos días, miles de hombres y mujeres vascos abandonan sus pueblos en el Pirineo para buscar una vida mejor. Muchas mujeres trabajan como criadas en los hoteles vascos, donde muchas veces acordaban bodas con los pastores. Estos las preferían a las americanas, puesto que de alguna forma se garantizaban el regreso al viejo país. En los años en que Ana Achet emigra, en claro contraste, otra vasca del Pirineo, Agnes Sugué de Ezpeleta, fue proclamada Miss Mundo. Falleció muy joven. Hoy, sus restos descansan en una tumba Art Deco del cementerio de la comuna. Pero son muchas las mujeres que permanecen en las montañas. Teresa Lecumberri, del Instituto Cultural Vasco de Ustaritz, ha estudiado su papel e importancia. Uh,
behar balin bada gure emazte prototipo hortarat etorri. Bon, egia da, bon, emazteak ze bizi zaraman berroita gana edut gure mende hunen azken lehen berroita amar urtetan. Bon, egia da, etxikanderea balin bazen, halere, sozial mailan zeregin importanta zuela. Bon, lehenik etxearen jabea baitzen, eta nahiela ez, kanputik etortzen zen bere senarrak, senarra kanputik gina baitzen, nahiela ez, bon, hori gauza bat, eta etxearen jabea izan ez beraz gizon batek bezain bat eskubide baitzuen. Baina egia da, beraz, etxekandere horrek bazituela, halere, bazuela bere tokia. Baina gero egia da ere, emazte horiekin mintzatzen delarik, egoera horrek bazituela ere beste alde batzu, etzirenak beti hain zoriontsuak gana baita, bon, lan asko bazuela, eta lan asko balin bazuen, bere lana etzen maitezpada beziki ongi definitua. Konparatzen bada ere emaztearen estatutu hori etxean gizonaren estatutuarekin, adibidez, oartzen da gizonaren ere mua aixe definituagoa dela, gana baita gizona. Bereziki barnek aldean eta laborari etxetan, kanpoan lan egiten du, lan egiten zuen. Eta etxera txartzen zelarik, bere lan ere mua hortan gelitzen zen, eta gauzak klarago ziren, argiago. Aldiz emazteak bere emazte, ama, langile funtzioak denak espazio berean betetzen ditu eta horren buru horren bizitzen batzutan lan asko badu eta sofritzen zuen hortaz, eta behar bada du oraindik, zeren eta eredu familial hori oraindik bi edo hiru generazione bi gutienez elkarrekin bizi direlarik, eredu hori desagertzen ari baita, baina oraindik bizi da frango lekutan, nahiz eta aldatzen ari den. Hasta hace muy poco tiempo, algunas costumbres relacionadas con la muerte resaltaban la importancia que la mujer tenía en la sociedad vasca tradicional. En los funerales, por ejemplo, las mujeres precedían a los hombres y formaban lo que se llama seguisioa. En aquellos cortejos, las mujeres llevaban largos mantones negros o capuchas. Las mujeres del Pirineo, envueltas en la tradición, iban al matrimonio no siempre movidas por el amor, sino por la necesidad, la conveniencia o la búsqueda de una puerta para salir de la casa paterna. Entzuten dituzularik orduko emazteak mintzatzen, amodio hutsez ezkondu direnak, ez dira pilaka, hainit ezkondu dira ere, jala beharrez. Gero pozik bizi izan dira, senarrak bere gertan dute, uros bizi izan direla, senarrak onak zuztela, baina batzutan, bazituzten 15, 20 urteren diferentzia bazuten beren senarrarekin, beste batzutan beren senarra ezagutu dute bakarrik ezkontza egunean, bon, beste batzuk kondatzen dizute Ameriketatik jin herriko seme batekin ezkondu behar zuela, bon, herriko seme horrek bazituen emazteak berak baino 20 urte gehiago, baina Ameriketatik etarria zuen, bazuen diru fresko kotxea ere, eta alderdi ona zen. Beraz, asko gauza gola egiten ziren ere, emazte horiak ez zuten maitezpada gero sufritzen, batzuk bai, baina beste batzuk horrekin, hala, behar horiak egokitzen ziren eta beren bizia egiten zuten hola. Orduko giroak, kulturak, oidurek ere hori eskatzen baitzuten. La dote en el matrimonio entre los vascos juega un papel importante, pero también la situación económica del futuro cónyuge. Bazen ere dotearen historioa, gana baita
Etzon, etzen emazte bat edo norrekin ezkontzen ahala. Eman zagun behar zinuen zure heineko zapeta jauntzi gana ibaita emazte batek etxibatean sartzean bere dotea ekartzen zuen. Eta edo senar bat edo gizon batek etxiberri batean sartzean ezkont dote bat diru zama bat ekartzen zuen. Eta ezin zinuen zure mail soziala baino askoz gorago zen batekin ezin zinuen ezkontzarik kontraktatu sobera irrisku bat zen hortan, zeren eta jakin behar da eman ezagun zu ezkontzen edo ni ezkontzen naiz etxe batetara eta nire dotea ekartzen dut etxe hortan, nire senarra hiltzen bada, ni partitzen aldiz etxe hortatik, edo etxe hori uzten aldut, baina nire dotea ere berriz eskatzen aldut. Beraz, errezebitu nahuen etxe horrek behar du gai izan berriz niri dotearen maiteko. Dote hori importanta izan, importa handia izan bada, eta etxea soila edo ikipia balima da, ez didate hori itzultzen ahal. Beraz, baziren ere etzen, noro nahirekin ezkontzen. La mujer del Pirineo, aun añorando el pasado, ha tenido una vida muy dura, especialmente en los valles de montaña. Maggie Gerald de Saint-Engrasse unía al trabajo en el campo las labores de la casa, incluidas la confección de ropa o la elaboración del pan. Lehen emaztek behargin izun lan hanitx egin. Barneko lan nien behargin ditzun lanak egin, haurren txipie lana, xaharren lana, eta jateku eto behargin ditzun egin. Eta geho, sohualat, eguerdiko bazkaia bildu zertu zen duen, prestatu zen duen, bedaka kanpo zuiten udan. Negian aldiz ardi zeistea, eta ardi gein hatzea, bordalteta, behin txunatzea. Eta geho, bukata, oihalen latxatzia egiten ginizun eskuzorro. Hurra, oihalak trenpazten gintitzen, eta geho, heakazten supeko suie, suie egin eta. Eta geho, herrekalat hurrin zuiten, ez behitzen hurrik etxetan. Zuiten herrekala zertzea, latxatzea, harri bat bazuzen han eta han latxatzen zututzen. Zuzen oaiko bizitzi, eta geho behar zenian jatekua ogika behar ginezun juan. Ogia pian ba ginezun bi kilometra ogien txerka zuiteko. Ordean behar zizun ebilte juan. Eta geho negian, ez neka ardi jaiztia harsi onduan, ez neka egin hori zuiten guntutzen. Manduo batek ilan, edo estelan bizkarrin, ez nia izten ginizun egin hori. Esta intensa actividad esperaba ser reconocida por el hombre. Anya Ager de Sihiga recuerda que la mujer debía permanecer cerca del hombre mientras se realizaban los trabajos cotidianos. Ama okipatu da ni bizan beste jaurez, ni xeago kampun nintzen senaren ondun. Jaurez bai okipatzen, da bixen legiten, nago ama ikin egoiten ziren jaurak eta ni senaren ondun. Emazteik ben lana peharegin eta geho barneko lanak, eta gizoner jeraiki, gizoner jeraiki bai. Boiltak, ratin bezala, akte de prezantz askida, bena gu gizona ja ez die laket, emaztik ez badia han, lagintzeko. En 1977, el Ministerio de Agricultura francés estableció un programa de asistencia a mujeres embarazadas del mundo rural, proporcionándoles ayuda en casa. Fue un rotundo fracaso. Solo un 3% se acogió al mismo. Pirineo Atlantik departamentuan bakarrik emazten ehuneko hiruek erabiltzen zuten zerbitzu hori eta urririk zen zerbitzu hori. Mantzagun arrazoietan, mantzagun emazte gazteak ez dakiela, norbait etortzen bada kanpotik bere laguntzeko, ez dakiela bere lanaren zein zati eman.
Bere funtzioak hain dira nahastuta, ama, laboralisa, eta hori arrazoi bat. Eta gero, ere, kanpotik norbaiten ginarazteak, familioaren, familia barruko lan zatiketa oso nahasten eta perturbatzen zuela ernai baita, amatxiren funtzioa ere nolazpeit hunkitzen zuen, kanpotik etortzen zuen, etortzen zen emazte horrek. A pesar de la postura de la mujer del Pirineo ante este tipo de ayudas, siempre encontraba un hueco que le permitiera formarse. Mendigunen astapenean, gutxi gora bera, emazten eta jenden hamarretarik batek bakarrik bukatzen zituen bere lehen mailako ikasketak, eta lortzen zuen lehen maila bukaerako etxamina. Eta joaiten ziren edo ostatu batetara, edo burges familia batetara lan egitera ezkondu arte. Eta hori zen emazte gehienen bide benedikatua erran ezake. Eta hori egiten zen ez hainbeste sosaren irabazteko zen, eta hor kobratzen zuten dirua oso simbolikoa baitzen. Baina hori beharrezko hurrats bat zen behar den bezalako etxekandere bat izaiteko, ongi ikasia, behar zen, beharrezkoa zen urratx hori, ere prinsipio batzuetaz diabetzeko, eta bon, eta gero etxe bat ongi ibiltzeko eta txekitzeko. Hai, neskatu egoten zena. María Ogambide, de la casa Ganchenea de Urdasubi, era la mayor de seis hermanos. A pesar de la época en que nacieron, tuvieron la oportunidad de estudiar. Es cierto que en su caso, al ser la mayor, fue menos a la escuela de lo que lo hicieron sus hermanos. Aizpa gamasei urteak arte ola ibili zien eskola, ni ez ni uti, zaharren abainitzen da. Baina, gero, Frantzia gaten zien zerbitzatzera, hoteletar eta neskan mere bai. Ni zerbitzatzen ibiltzen itzen, da, posadan, da, urdazu berean. El trabajo en la casa tenía en ocasiones sus compensaciones. El paseo, el baile en la plaza. Ah, denboretan, ongi, beti bazen musika, akordeona, iandetan. Eta gero ahunitzaldez akordeona eta klarinetea, iandetan, eta besta guzietan. Bestagaten baikinen, dantzatzera eta behin, no? Zultan, zultan, denboretan etzen agarrau libro. Los viejos contrabandistas de Sara mantienen que el suyo es un oficio de hombres. Sin embargo, son muchos los ejemplos que les desmienten. Marcelina, a la que vemos en este viejo documental francés, fue una auténtica capitana de la noche. Las mujeres del Pirineo han sido, tradicionalmente, buenas contadoras de historias, tanto en euskera como en castellano o francés. Itxaro Borda es una de las escritoras vascas más conocidas. Su trabajo de escritora lo alterna con el de la oficina de correos de Maule, donde es funcionaria.
Lan egiten dut Mauleko postan, gitxetean, jendeki lan harremanetan iz, egun osoan. Eta egia erran, eman dut denbora ofizio hori plegatzen, azkenean gustora nago. Lan horrek emaiten dut denbora ere pixka bat idazten segitzeko. Eta denbora libreak, gehienak, salbu une honetan, idazteari dedikatzen dizkiot. Azken denbora hauetan, nola erran, denbora libreak oro, ikastola berriaren proiektua bururaino eramaiteari eskaintzen ditut, nik eta inguruan ditudan buraso eta adiskidek, denek helburu bakar bat dugu, eta beraz idaztea, literatura idaztea, pixka bat baztertua dut. Egiten ditudan gauza apurrak dira zutabe zenbait, eta da pixka bat kontaktua ez galtzeko literatur munduarekin. Pícharo, que ha estudiado el trabajo de otras mujeres escritoras, está convencida de que si viviese en otro lugar, en otro medio, su literatura no sería la misma. Bai, bizi naizen inguru honek, biztan dena laguntzen nahuela, zen eta nik aipatzen ditudan gaiak liburuetan eta gehien bat dira errealitateari lotuak. Errealitatea diodalarik ingurua da. Gero lasaitasun zerbait ere emaiten du, lasaitasun biluzi zerbait ere, ikustez gune rural hauek ustuak direla, bakardade handi bat, eta ez beti onerako, eta izolamendu, sendimendu bat ere, eta hori ere ez beti onerako. Eta idaztea da pixka bat, eta idaztean segitzea da pixka bat, saio bat, mundu zabalagoarekin kontaktuan egoiteko. Idazten ditudan nobeletan, edo nobeletako personaiak gehien bat dira emakumeak. Eta zergatik hori, pixka bat emaztearen lekukotasuna, ager dadin fikzione baten bidez. Uste dut, euskal literaturan guti direla emazteak edo bigarren rola dutela, emazteek nobeletan. Eta iduritzen zaut importantaz, eta gauza asko Euskal Herrian emakumen bidez, emakumen bizkar, emakumek pairatuz pasatzen baitira. Nacida en la pequeña comunidad de Aldude, Magali forma parte de la nueva generación de la mujer pirenaica. Estudia literatura española en la Universidad de Pau, aunque está convencida de que volverá y se quedará para siempre en el viejo país. Bai, estudioen partetik, alde batetik, eta gero sozietatean lan nahi duen lana egiteagatik ere, hor emazteak naski arras gizonaren mail bererat heltzen ari da, eta estudioek bai ekartzen dute gauza aberats bat hor emaztearen libertate berri hortan bai naski. Baina xedea da erakasle bilakatzea, ono batut iruzpala urte edo ikasketa, baina nene xedeik ahondiena da hementik ahalbezain urbil atxemaitea lan bat, eta zinez eskualegian egoitea hori zinez importanta izan da enetako, eta
ene sortegitik ahal bezain hurbil egoiteak. Magali Zubillaga ha cantado en coros, en solitario, en el Cano en Semeak o junto al gran Ramón Martí Corena. La afición a la música de las gentes del lugar y las viejas canciones que su abuela conocía despertaron en ella el interés por la canción. Lehenik hori dudai gabe hemen toki hauetan aski ohidura handi baten eta jende guztiak maite duela kantu sartzea. Eta ni aur hola hasi nintzen, lehenik etxean beti kantu za izan gira burrasoekin eta aitatxe eta amatxe, aitonekin eta beti kantua biziki maite ginuen, ene amonak partikulazki. Magali es admiradora de la poesía de su paisano, el gran Fernando Aire, Salvador.